Eskerrik asko, 25 urte luzeo hauetan bidelagun izan zaituztegulako, eta ez dauket hitz gehiago zuei esateko, bai? 25 urte bete ditugu, eta guri gaur toko zaigu opari handi honi papelak heltzea. Espero dut, zuekin hau disfrutatu ahal izatea. Hitza Mertxe Mujikak hartuko du, bea da AEK-ko koordinatzaile nagusia, eta esteipen. Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Nik olakoetan beti izaten dut, nire ematen didate hitza, eta AEK-aren koordinatzaile nagusia, eta horrelakoak, baina benetan protagonistak eta dana dira Goiztiri euskaltegian gurekideak diren, eta egunero zintzo euskaltegira etortzen direnak, eta lana aurreratera zeratzen agutzen ditugu. Beraz, lehenengo eta behin, nik behintzet esker beroenak beraien, eta txalo da beraientzat eskatuko ditu. Eta hori ezin arratsaldeon guztioi, eta eskerrik asko baita ere guztioi, gaur arratsalde bero honetan ona hurbildu